Sare sozial guztien artean, zein da zure gustukoena? Instagram. Eman duzun albisterik latzena, Albiste honekin baino naiz gelditzen. eta eman nahiko zenuken bat. Ez dakit, galdera zaila, eta behin baino gehiagotan egin didaten galdera gainera. Jerusalemen ibili zara duela gutxi, zein sentsazioarekin itzuli zara? Denako kerrera egiten duela. Askotan pentsatzen duzu, hobera egingo du. Baina han ez, han denako kerrera egiten du. Euskal Irratian hasi zenuen zure ibilbide profesionala, zer nahiago duzu, irratia edo telebista? Telebista, Eta telebistaren baitan, Uranitan edo Ametsen Arbola, Uranitan. ETB-tik kanpo, Bronkano edo Motos, Bronkano. mundu mailako figura esanguratsu edo miresgarri bat, Enaiz bateren mitomanoa, denek daukate alde ona, talde txarra. kazetari izango ez bazina, zein ogibidetan ikusten duzu zure burua? Ez dut beste ogibide batean ikusten nire burua. Profesio hori politena daukagu. Munduan zehar, Euskal Herritik kanpo, non izan zara zoriontzu? Jerusalenen oso zoriontsu izan naiz. Bai, eta seme-alabei behin eta berriro esaten diet, enaiz sekula biziko hain hiri polit batean. Eta nora ez zinateke sekula itzuliko? Ez dakit, senarrak beti esaten dit, ez zarela itzuli behar zoriontsu izan zaren leku hortara. Ezagutzen dituzun toki horietatik guztietatik, zein da estatu duzun jakirik gogokoena? Sushia asko gustatzen zait. Baina ez naiz sekula Japonen egon, Zein errezetarekin uste dituzuzuk etxekoak eta lagunak txundituta? Patata tortilla, bai, patata tortillakin naiz, txarra. Zer gorrotu duzu? Gardenak ez diren pertsonak. Eta zer miresten duzu gehien pertsona baten izakeran? Zintzotasuna. Meloia edo sandia, Biak, igerilokoa edo hondartza, ondartza, eta bainu jantzirik gabe. kanpina edo hotela, Biak, autoan zoazela piloto edo kopiloto, kopiloto eta aldala lotan. larun bat goiz baterako plan honena, Baineran sartu, kafea eta liburu bat eskuartean dituala. eta larun bat gau baterako, Festa eta festa lagunenakin. irakurri duzun azken liburua, Alguien para mi irakurtzen nahi naiz orain, eta aurretik irakurrita neukan, aingeruak eta neskameak, June Fernandezena. eta ikusi duzun azken telesaila, Oain ikusten ari naiz Monstruos, Menendez anaien historia kontatzen duena. eskia maite duzu, zer nahiago duzu, pista beltzetan aritu kamikaze burugabe zinguratuta, edo hasi berri traketxerotetako pista berde batean? Ez bata, ez bestea, mugitzen gara pixkat, urdin eta gorrietatik, eta seme-alabekin oso gustoa. Baina egia da beltzek errespetua ematen digutela, batez ere familian joaten garelako eta arriskutsua da. Eta bukatzeko, abesten ausartuko zinateken kanta bat? Ez naiz bat ere kantari ona. Eta gustatzen zaizun bat? Parrandarako nola da, potra salvaje? Baina ez dut abestuko.